Lehenik eta behin, Arabako Foru Aldundiak erabaki du Arabako domina Mikel Sánchez traumatologo eta zirujanoari ematea. Aitorpen honek nabarmendu nahi ditu bere bikaitasun klinikoa, berrikuntza zientifikoa eta osasuna hobetzeko konpromiso irmoa. Bere helbideak argi erakusten du Gasteiztik ere mundu mailako medikuntza lidergoa lor daitekela. Arabatar sustraiak galdu gabe. Aitortza horrekin batera, Kontseiloak gaur Arabako landa eremuan etxe bizitzak birgaitzeko laguntzen 2026ko deialdia ere onartu du. Deialdia funtsezko tresna da landa inguruneko bizi kalitatea hobetzeko, biztanleria finkatzen laguntzeko eta lurralde oreka indartzeko. Horretarako, deialdiak 6.000 euroko aurrekontu osoa izango du. Hirugarrenik, kulturaren arloan, kultura sorkuntzako eta zabaldundeko programatarako dirulaguntzen deialdia onartu du Aldundiak 260.000 euroko zuzkidurarekin. Inbertsio horrek sormenari bultzada eman nahi dio, proiektu kulturalak sendotzeko eta kulturaren edapena eta herritarren sarbidea errazteko baliabideak indartuz. Eta azkenik, gizarte ongizaterako foru erakundeari dagokion akordioa. Personen ongizatea eta arreta komunitarioa ardaz hartuta, onartu da adimen desgaitasun duten personentzako Laudioko eguneko zentro berriaren zerbitzua lizitazioa. Akordio horrekin, lizitazio prozedura irekitzen da, zerbitzua adjudikatzeko. Aurrekontua 1.000.000 eurokoa da, eta zentroak 16 plazako gaitasuna izango du.